Gizarteak estereotipoak ikusten ditu, ezgaitasuna duen emakumearen estereotipoa. Estereotipo horrek ezgaitasuna duten emakumeen irudiarekiko sinesmen faltsuak sustatzen ditu. Gizarteak pentsatzen du ezgaitasuna duten emakumeek ez dakitela maitatzen, edo harreman bat mantentzen, edo ez daukatela desira sexualik. Baina errealitatea da, emakume hauek maitatzeko gai direla, harreman bat mantentzeko gai, larrua jotzeko, familia bat eraikitzeko edonori ezetz esateko gai dira. Gauza anitz egiteko kapaz dira. Gizarteak ezgaitasuna duten emakumeek balio eta gaitasun gutxiago dutela uste du. Gizartea erratuta dago. Gizarteak uste du emakume horiek ez direla gauza asko egiteko kapaz, eta errealitatea da gaitasun asko dutela. Gauzak modu ezberdin batean egiteak ere emaitza onak dakartza. Askotan, gizarteak egiteko moduan jartzen du arreta, eta ez emaitzetan. Eta horietan jarri behar da arreta. Estereotipoekin bukatu beharra dago. Ezgaitasunen bat duten pertsonei nagusitasun edo gutxiagotasun maila batetik begiratzeari utzi behar zaie. Begiradek horizontalak izan behar dute, maila berdin batetik. Pertsona eta mundu ezberdinak existitzen dira. Guk ezgaitasuna dugun emakumeok zure mundua ezagutzen dugu jada. Eta zuk, nire mundua ezagutzen alduzu. Pertsona eta mundu ezberdinak ezagutzera animatzen zaitut. Saia zaitez harago begiratzen eta ez izan beldurrik.